Zubigolandia eskolan fabrikazioa eta energia lantzen ditugu beste gai batzun artean. Industria 4.0 terminoa adaptatu nahian gure instalazioetara, gure makinetara eta gure pertsonetara, ba Josean Egaina IMH-etik konturatu zan agian pertsona astuin degula. Eta orduan etorkizuna eraikiz programa honen barruan nahi izan dugu bos eskolen artean eta Zubigune Fundazioaren gidaritzapean garatzea nolabait pertsonak eduki behar ditun kurrikulum berriak, eduki behar ditun gaitasun berriak Industria 4.0-ra egokitzeko. Bost eskola hauek gara IMH, Bidasoako Lanbide Eskola, Miguel Altuna, Bergaratik, Goierriko Lanbide Eskola eta Usurbilgo Lanbide Eskola.